Ni Pedro Gandiaga Garetxana. Ni berretxun jaizunaz, Ibarra eta Bazerxe. Zer urtetan? Berrota maikan. Eta zerako edun ikasi zenuen? Nik ikasi Milioiko Unibertsitatein. Hangoxe titulu dugunik. Milioiko titulu dugunik. Nina beste inun ibili eskola, segule bez. Haintxe bilintzen 7 urte errazi eta 11 urte haino. Gero morro junitzen da, morro edo ayudon telekitxoa junitzen da gara gau. Geixean naban eskola ez ez zapaldu inun geixen. 11 urtaz konzinen morro? Bai, 11 urtaz. Konta goixeak bat. Telekitxoa junitzen, karnazea ixe batera. Goxine matadure egun, da neurik itxien guztaten biarra txale odola hartu, geixen naban matadure egun de goxin. Da gara haintxe, errekatuko gehin da haintxe biltzen zen. Haintxe jatal da, orduan umi be, etxin be, pilu hoginan da bestitxe esozela haintzen biar da, haintxe, manteni baldea haintxe. Haintxe, basan izan gero basin izan amala, urtaz mekaniku basin izan da bestitxe, hantzik. Baina, eskola bapez. 7 urtetik 11 urta. Eta zelan juten zinen eskola etxetik? Oinez. Oinez. Errekorridu, etxetik, Ibarretatik, aniken gora, ermintxatizier, Milioiko eskola. Oinez ungo zien, da egueldi hona dagoenein, eguerditzen etxera baskaltzen, baskaldu eta atza eskola. Da, arratzaldin etxera. Da egueldi txarra egunein txegen du, baskari txegeko eruten duen, boltzan edan horrelekun, da jateken du pixka berotu kosini osean inbertan, da berotu tegan edo otza, degun modu. Akordetez ordute gixain? Bai, beratzizetan goxin azte ginen, 12 erxek arte. Ordu bitxerzetatik, lauter erxek. Etxeken duen. Da, errekrego gutxeken duen 11 erxetara. Da, lezinu ez dakizenak, barrun, kastigau. Jaldi, errekrego barik. Aixi ikasten? Aixi ikasten. Aixe, irakorri eta haintxe. Bestik eskolan bentanan kanpo galdin, da, norzimin behitu gari, eta benga haintxe. Behitzen bestan lagaten maestrik. Neskazar bat eukien duen, Mari Carmen Kogo, oso gehiztu, goxin karal sol kantau, lehenengo biarra. Neskak bantetet zein aldarri bat nire mutile besti, alkarra zein duen egon, maestri degula. Ez deguen olgete gine alkarra, ez da lan epentzeu ez. Mutilei neskak gine olgetan segur ezkun lagaten. Ez, egote ginen, neskak gote zein eurixi bazan boai, formauta, terrezan, eskolan. Terrezan, etxin kontra aterpi eguen. Da, neskagan, da gu euritzen, bete aldin. Da, kada sol kanta denporan entxon, bizan eurixi bazan bebardizan. Da, banderi atate ban batek, banderi beti atate ban, Andres Sogontakuk atate ban beti banderia izan, eusitxuena, gureko harlean, da, hartxek atate ban beti banderia. Barrodi atate ban, da, pintxean behan leguen, da, kada sol kantak. Da, maitzani, barrura, danok, bakotxo elekuta. Neska galdere bat, nemutili besti. Konta gapur bat ez dakixen batentzat, zelako zan eskoli, atin sartu eta... Atin sartu, da zebez, atin sartu, da sala bat. Eusen, 3 hilada bankuek, eskolako bankuek, lagun batekuek, bakarrekuek. Bueno, bakarreko biko txape bau zen, baina guk bakarreko miratzen du normalin. Inozo gote ginen bi parejan baina neskak eta mutilek sekule bez alkarreaz. Beti banan. Eskerreko parti, bentana parti gotezin neskak, da mutilek barroko partik, 3 fila gotezin. 3 banko fila gotezin. Da maestri bera hurrin gotezan, kanpora begire, etzea begire. Gero barrun egun beste lekutxu bat, kuarto moduko bat, batak eta lekutxu duzen bati. Batak eta galdatzeko, eta barrun eskatz moduko bat eguan, eskatz hartxu bat eguan barrun. Hori eskatazen nintzako zan? Hori binoi maestri nintzako indongo zan, baina maestri garen zan egoten. Maestri aixerdin, eitxiban bizimo du. Aixerdiko tabernan, baskaltze ban, loba eitxiban. Maestriek. Goxina aixerditzi beti bat hortzean bigileten dugugan, da beti gara guzti duen jari, a formar. Dano, pantau filan da angeldi. Torre rotuko, gote ginen listo, pantau. Da, derri hor zetezan, di, Zer bat ume zineten dut? Orduan pilu dut egin egu, igual ota 5-6 bat edo, ume pilu egu esan, ez talak ume. Pilu egu esan bai. Ume asko eguen orduan zazuin. Eta ze urtetako bitxarti? Ni sartu nizan 7 urteaz. 51 jaizo, 58. 58
Txik, laurtin ibilintzen, berrota sortzi txik, laurtin, berrota mabi arte. Egon nintzen dugu eskola. Eta geixa segitze bena, zemat urte arte dut 14 urte arte, bai. 14 urte arte dut ezin, normalin. 14 urte arte dut ezin bertan. Nik goizik alde inaban, 11 urte alde naban, lekitxora, aixe oportunidea euk inaban, da seguntzen. Orduan esan duzu, uniformi edo... Bati egiten du bai. Aprapos jantzitxekute zineten edo... Ez, etxetik normal dute ginen jantzitxe. Bati hote zanan ez eitxe, bakotxa bera numerun, egiten du bati ez eitxe. Artu eixe bati, bine eixe bati jantzitxe, da eskola marrun beti batiaz. Errekreuriko kendu egiten duen, lantzimin, beste lantzimin ez, baina batiaz, eskola marrun beti. Bata bat egiten duen. Eta zetan jolazten zineten errekreun aurretik? Futbolin da pelotaka. Mutilek general batzu gote gine pelotaka etxen dune bai, eskoletxeko horman, pelotaka etxen dunek. Da beste batzu futbolin da etxe, beste gezegoenan. Han zego beste juegorik. Batenak hortena milioiko horture, baloie eskapau, da barredo eskapeta mozue, patxi milioiko izaskun, ebein gotzue ba, da biharri eskapau eskun, da trangadarin gero horrein aizkoria zetu eskun baloie. Guri moskun peniarek, balo bat egunken, jola, guztin beste gezengen. Dana, olgetako da aizkoria ze behitxu, baloia. Eskun patxi milio difuntu. Zelan erosten zenuten balo hori? Baloie, ez dakit zelan erostxe, gurasun batek garriko ban segurua, ze gurin be, amak karrezko ninoz etxin be, da ez dakit, geuri izin bazan be, ez dakit. Baina, honaz, zahorreko, zandi horrek, txokolatia, zetorte zan, onteko, joder, futbolisten dibujo bat, albani, ertratu bat. Futbolistena. Da liburu hot esan, futbolista ekipo oso gue, da aixe bete bezin. Da igual numeru etortzin, repetiu etortzin txokolatik ardezioen igual. Da repetiu dukenak beste mutil batek kamixe hau, da beste challenge egin duen. Da liburu betete zanin, eruna liburu, txokolatik erostzen liburu eta baloi mote ben. Da aixe dezak, igual baloi hartzeko urte guztien bihar. Txokolatik jaten. Bai. Baina orduan txokolat eta gitxi etxin, ez? Gitxi, hortako xe erostu zen, beste lan bentzeu ez. Hortako xe, kromu egitxeko, kromu egitxeko erosi bihar txokolati. Holantxe, katu, txokolate zahor, hago gonduk, zahor. Liburu baten bote ben, da aixe bete bizan danak, en orden. Da, askotan igual urte bena, joder, hilo unik garritxe, iguala, edo aurru gaztiku, iguala lendeko zune. Da beste bat izteko nahi aldatu, eta lantxe bitxe ginen. Igual urte bete, baloia hartu hartuko. Eta pelotan, non jolazten zen? Pelotan, bertan norman, pelota gomaskuaz, anzele bestelako ibilitxe. Gomasku behigarin lurre, da urruin hormi behe, edo zelaku. Egun peloti bako txin? Edo noa, nantxe golaz edu, fueraka. Falta izin dana kalera, besti barro ez da. Da, bitxartin izazu hor batez bere mutilek, zetan ibiltzezin neskak bitxartin? Neskak asko biltzezin kurikan, eskutetan. Eskutetan, batez topetan da biltzezin neskakan, geixa biltzezin. Neskak horteko itxuen. Batera jolazten? Gitzitzen. Batek anderinu maestri, anderinu zen, orduan zen maestri. Zegu gezi egin euskera berbaik egin eskola. Erdera dana. Pentseu ez, eskolan euskera itxik. Kampun itxik edu, euskela omarrun, erdera dana. Da batek maestri bigilo igual, da espauen, edo zen lan zertze ginen. Baina maestri kampa bat horrena, bako xoa lekuta. Neska alderra da mutili besta. Zeuen alkarra solazteik. Aziran, zei urtaz, erdera zezanen jakingo. Zeran konpentsatzen? Aldan besti, zita nota porraki lehenak una. Haintxen, erdera, zaintxe, ikezen abanik erderaz. Eskolan. Kastigoikoa eguen euskera? Kastigu besteik ez, ariaz. Baina behar hartu gonduzun, ipini esku gonan da regliaz. Regliaz, lehenengo gero makili karri ere itxeskun gori. Baten akordate, euberdi baten, Andres Sobentako bere, makile bat, politxeo, garrera makile, honako xe makile bat, eleganti, egotza horra bai, loditxu igual, politxea, azalak enute, eleganti garri bat, berak estraño bat euberdi hostin lehenengo. 100 palos, pini eskubi xegunan da, bako xe merronda mar, taka.
Azarte gondo iso bane, failu ez bane neska zarrak. Orduan kastigu zorrotza zein. Kastigu. Zeintzu gehiago akordateza? Kastigu, gero beste bat hori, tableru, esateko trago, entzereu, ditzen hori, entzerau. Ponte delante el entzerau, hori pizarri, eskribitu zena. Da, haintxe, pini liburu eta eskungan inde, belauniko. Neu nintzen sekula hon, baina asko gote zein. Jose Mari Lakabe, maina bera gote zen, da Andres Sobentagu, Andres eizen be, pixkate zertxu esan izen be, da, bo, Andresek amaik kastigo, da tanei hauntuz. Ahi hauntu dago ikursi egunika, garbantzu belaun azpizien bintxe egoi. Liburuk eskutan, da garbantzu belaun azpizien bintxe belauniko. Liburu eskutan, aldan hartin. Da, liburu jauste maako, atzera, berak bine maizterik eskuen. Nahi. Askotan. Kastigu, beste gizegoenan, dana kastigu. Eta euskera ze berba bat entzuten maiztrik? Kastigau. Al tablero. Nega. Edo igual bingortxun, sumarra gaitzen, edo restarra gaitzen, edo bainantxe. Tablerure, hango kastigu tableru zen. Eta idatzi ez, no hablaré más el vascuence, dolakik ez? Hori hojan. Hori kuadernun. 100 veces. Zegoen, baten da izegi, 100 veces. No hablaré más en vascuence. No hablaré más en vascuence, 100 veces. Pa mañana tienes que traer hecho. Eskolan aldo zuen de besti itxi. Tienes que traer hecho. Bai. Hango kastigu izan. Diktaduri zorrotza da egizan. Buh. Eta zein zane materiala ikasten zenutena liburu edo... Liburu, lehenengo liburu txikitsu zein, matematika ze bai, da, ena, ni ondo akordeu eixen, baina, 3 liburu ez da zein. Da gero, handitxu eta beren entziklopedia, markete bangani, entziklopedia, da arek 3 klase edo bera eguko esan. Antxe barrun dana? Antxe barrun eguko esan dana. Matematikaz da, ez da izan zen, religioan bait, 3 klase edo ez da izan zen. Bai, ena akordau eixen. Bai, da ixe. Ba, nik agitxi hartu nabana liburu azkenin karri ben. Baina, hoxe liburu, totolotxu, polotxu zen. Bai. Eta etxako lanik egitxe zenuten? Bai, etxako lana bai. Sumar, restar, multiplicar, dividir, hoxe zen. Etxako, pintxo eskuzen berak eta atxegin behar. Atxegin behar bai, bastante gutxen. Etxin lagun zituen lanak etxen? Etxin lagun egon aztik, etxin guri behirote baino. Geupe lanak etxe hor dugu, iluntzen ailetako behirote zen etxin. Intxerro nintxio ganeuin, edo behiz zeintzeko edo besti itxiko. Segon aztik, eta gero. Gero gana etxinbe, gero baixe bertzen, etxinbe, gero leheneko intxerroen. Ilundutakun, bai, zuzue, ondo bai zuri, hartu zuritxu. Hartaburu, solu digun da hartu zuritxu. Da, kanbar altzeu. Da guri neotesan legie, are zuritzeko denporan, egunin ume batek, geuk batek, mutikuko den eskatu den laguk, errexo errezau. Dugu emaina errezau nagoen, hartu ez altzeti garen ganbara. Da hartu altzete bana, libre zetezan. Hautzari ergora altzeten dena, ahez ban errezetan, libre zetezan. Da askotan neixa errezau guen altzeu, hartu eta antxe. Antxe bilin. Guri martio bizten da gero, aurretan hogin de gero eskolako deberik egin. Da amak laguntzu eskun, pixkat azkani lagundu bihar, ia. Ze, ia berandu izaten hau milotako dugu, pixako sinaltzen bihar, da amak laguntzu eskun pixkat. Baina, nantxe, aldamesti. Gatzen zineten eskola junbarik, etxin biharra itxeko? Inoz bai, inoz gatu ginen. Etxin biharra asko bauen, zain bauen, bai. Eskola, ez egun aztik, urteko eskola. Etxin biharra mizan. Ze biharra izitu zan hori? Ba, gure biharra orduan zazpitik amaiki urta zein goben du, ba. Intxeurren edo solun biharra daunein, bakan egun aurrin ibili intxeurren ibili. Bastarreko biharra orduan edade horrekin, aizitzen. Edade horretan. Alen kontu duzun anekdoti, politxe ez da. Lehen esan duzun sasi eskola itxezen. Bai, sasi eskola, baten egin du gatu ginen, baten sasi eskola inde. Eskola junbarik. Aniken. Honen basungan agatu ginen. Aniken. Bentzekon duna izet, da gu binen eusitu zenan, Pedro Malaseneko de Sabinen ezberuko. Darek izkuen zera. Danon arte egin duen, akordu hartu gendun, de batak oso bat derun, beste bat derun, beste bat derun, de haintxek atzeko eskola junbarik. Negatu ginen. Da gu nik enun binaban, haitxen erloju, gogondu da. Haitxen erloju atrapote egin noan. Da egun guzti magizu, egun guzti gugan aurretu esan. Egun guzti luze, izakon guri.
Baskarixe, eru gendun, eskolako espeantzan, Baskarixe behamertan, gero loku, holgetan guzti mogidu gendun ordu aldatu. Gero ordu eta harina atxa. Deia eskolan zepazuzen da sartu goizien da, azkaina atrapako goizuen segin duen. Ordu eta harina guinen txera da. Lauterrezten orduan da bostako jonbiarrin, lautako txak guinen du. Azperute. Deia ze ordu, nia ze ordu da behitxo orlo guite, etxin, ordu eta harina. Atrapako goizuen segin. Baten egin bertan atrapako goizuen. Somanti. Etxien da, bale. Eta Andere ino bat zeuken horreko gurasokin konexio hori kontatu? Kebo. Zeuekin bakarrik? Geuz bakarrik, ez ba gurasokin. Ezin eskola juten? Kebo, mentzeuz. Orduan mentzeuz. Orduan zen guraso egiten. Orduan bertzeu, arek ez eskun, guraso izan reklamo bain, eskola espea bain egun be. Reklamo guz. Da gure barraxo guzti, gatu inguretik inela bentot, bikisek, da kontxi iru, neul lau. Lau nebarre bagu, delizbuko bisek Pedro eta 6 lagun ginen. Barraxo guzti eskola jumari gatu ginen orduan egunin. Da, ino ez behar reklamagu. Da, gehu junz baina ordu bete harina atxa, enteregu ez. Da, gero eta enteregu ordu bete harina ginen. Eta, bidin, zeintzuk jute zen? Dana bat juten zinetan? Etxe dutzin bai. Eskola dutzin bakotxa bere martxan, bai. Dano jute ginen bide batik eta inoz bate bitxi gendun, horrengo beltan batzuk harina abestik atzera, segun, zen urte gendun etxin. Etxe dutzin dano alkarraz. Zeintzuk? Zeintzuk dira? Arek bi bai bintzet, Sabin da Pedro, da gu laune barreba bai bintzet. Laune barreba, bikisek aztenak, kontxi, da neu, laune barreba. Besti, Javier anaiz ezarreuen iri, zer inoen, morro, 6 azpiurta zegoen, urdeire morro. Bai, morro edo. 6 umeite egin gu. Eta kuotaik edo ordaindu bizan eskolan, badakizu? Izto pentsetan. Iztegu egun, izto pentsetan. Ordainduko igual amaketa, iztaki. Gurin arrebi, pasatxakon, pentsa eusela guzan hori maestri, arrebi eguen intzizun zazpi urte. Egueni, egu estena, ala eguena, ez da izan egu estena salapentot, zazpi urte intzizun. De, astelenin, amak prepareuan da bialduan geuz batera eskola. Egu estena intzizule urtik eta egun biharina eskola. Maestri, que no tenía 7 años, ia casa otra vez. Da, neunitzen lez zarreu, neu bialduen etxuen atza, zazpi urteko neskatuaz, atza etxera, ni behatzi urte zazpi. Da, atza baserre egun, itxin eskatu itxin, atza eskola oztabe. Gero atza baskaritzen, da atza eskola oztabe. Entze, orduan egun ninen itxun 3 ostera eskola. Egun bi faltazin zazpi urte itxiko eta ameti huez eskolantxo. Egu azten naino guapez. Aztela erintxera. Bidi luz izan, zen baren gora? Eguretik gara tiradi da, on ez. Persona neusik eta bidamun dabilnak ez baina, zazpi urtaz itxiko, zen bat demotan izan diz. Para kilometro bai, Bai, para kilometro bai, geixak igual. Geixak. Eskola geixak. Ofesitxek edo erakotitzen eskonaz, igual zainezkei josten adibidez edo zuei manualidade bat edo zubierren bat edo... Ofesitxek izabez. Zegoen ofesitxek. Dibujoik edo pintxurak edo itxosen duten edo bakarrik izan dana eskuntza kolokorra... Ikezi behar, han zegoen bezdek. Ikezi, bera eta mainu. Biherra degunin, ezin dozukun. Da, bestala jute ginen nibe, han zegoen, liburuk esaten, liburuk bitzen dabena, aixek izi bitzen, buruz ikezi eixe. Gehor kompasian den, leído, ikezi buruz, a ver, ditadu lantxe, explícame lo que has leído. Explique, ointxe, son sosetak izun, explique, ointxe, eta, vale, no sabes bien, a leer más. Da, eixe explique, eta bixa honi lemen tontu da, esan gixen, da, ez da. Azterketak zer zinen, horalak esan daigune hitzezitzeko azterketak zin? Bai, geixena bai. Oinoz itxoskuen, ez dakiune,
igual lesin osu, espakiu, kopixe bere jamar bider edo. Aixi burun sartu arte edo, pixkat entendi barte norberak. Aixe, eskribidu. Segi itxe edo nipe barik aixe. Da falta bat, igual ditadu, igual itxoan berak, esplikatu eskun berak, eta gu eskribidu. De falta autografia deukenei, gero ba, aixe, ondo itxe nik ezi arte, 100 veces igual. Igual labrador, apuntote, igual beaz dana ubeaz epini. De 100 veces a poner labrador, bantxe. Kuadernu gazteu, de lapize gazteu. Gaur egun bezala esan orduan, ebaluazio horiek edo azterketa. Ke, ba. Notaik edo olako egizien. Notak epintxe zuen, urtin baten edo itxe ben notak epintxe zuen, berak, euren zerak itxe ben bai, noti itxe ben. Itxe ben notak, bai. Notak epintxe zuen, azken aldera ez epintxe zuen, lehenengunez, azken aldera epintxe zuen nota bai. Epintxe ben. Hori izatezan, aurra juteko edo, bueno. Aurra juteko guri atzaurri dana zan dantzekue. Han ez euen... Maiak igoteko edo... Mailei gehan... Maili han izan duen liburu igual soz aldatuko zuen, txikitzu edo onditzu baina mailei gehan ez euen gure denpora. Denpora mailei ez euen. Azita maizu. Han zegoen ez daik. Etxeko eskuntza da pasako aurten egin? Bai, etxena. Doktrinek epitxe zen dute? Doktrini etortezan, nosipegin etortezin, berretxu gaba etortezin, aztin bat ten edo etortezin, baina hau zelan da... Hone, elixiak udo zelan da, hori udan duten dana. Ondo ez. Etortezan balena, elixiak unbierra do. Bai santu unin bestitxe, barixi duten da. Gaizuman, etortezan, aztin baten etortezan, bertxuka badi, Don Juan, Don Pedro, Don Juan etortezan, genial. Eta harek emotezkun hori doktrin, esplikazio atxe itxoskun. Arrazaldin etortezan, Don Juan etortezan. Da geu, gaizuman beti, hilareneko barixi duten, bertxu etorri bertzen duen meseta, meseta. Tortegin. Da, orduan be, goxi meseta bat tortegin, bako txakalda modun, gorutzin be, neska mutilegin zintzakun. Que puede haber tocamiento de cuerpo, satozkun. Nekazarrak, da siguen dugun. Behienoan muerte izierda, agutu egin gutan, alkarraz. Eze duen, ja, eskola, banan aileu izen. Grupo bitxen, neskak eta mutilek. Bai. Da hilalengo bat zioten, bertxu bagatzen beti. Ez eta. Hoxe esan orduan, eskola sartzeko zeko zuen arraue edo kondizioi, ez da? Bai, behatzizte. Behatziztako, guano bizetun dano gaileute, da forma dute listo. Maizte izorre du. Banatuten ez bezan... Bai. Neska eta mutil. Da mutil egote jema soldautzen estilu. Txiki, ondiru zio bizkat. Egote ginen. Eta beste zer eginek egutzen duten eskola sartu horreko edo... Eskola sartu horreko, ezebez. Maiztri behatortzen, berak ere itxoan, atik rak atire itxoan. Atire itxe bani, azte ginen jutu zen Andres Barrure, banderi ataten, da banderi aregeltzen momentun, kanal solazik antan, da... Beste izan duen gutxe. Da gero dano Barrure, bau txelikuta. Hori kanal solea zen, egunero hasi orduko? Egunero hasi orduko. Da urtenean, iluntzin. Iluntzin urtenean bai, da banderi errekogidu. Banderi Barrure. Oxin iluntzin hori zetez. Hori banderik leku bat euken? Leku bat euken, anako burnia xua bintxe euken, anako alturan, da haintxe, da sartzean barro, da afizu hau dezen, haintxe hau dezen. Haintxe ikurrin jepintxe leku, haintxe egun leku behar, haintxe egun. Eta ambitxe zan banderi? Bai, bandera espainola darraz, egukoan metro tardin guru bai. Zabaleran, 80 bat bai, eta banderi bai. Apurtuko zan baixiaz eta hori? Bai, barretxe ekarte bat. Baten bakit, bizkate kaskautu onzan lehenku eta barretxe ekarri banan bakit behintzen. Bai, barretxe ekarri banan bai. Bai. Zuek etxine zeuek umik neska eta mutilete izan zari, bihar bardina agintzituen etxeko? Boi, normalin bai. Kapaz baza bentzet, normalin bai. Gutan hori duen edo zer. Intxe horren, behiz zein du, orduko biharra hori zezinen. Da gero, hartu ekarri, hartu zuritxu, hartu kamara altzau, hartu garandu, aldana, bakotxak aldana. Danak, bardin.
Zein zan agintze bana etxein, aitxe, ama, bisek, zein zan? Agindu bisek, baina gurin amazan iku gorra. Amazan, bihar gine bai gorra bai. Aitxe umik gine geixa zertzen. Aitxe mantzotxu usan. Gurin aldara beze usan, konpakinut. Ze gurin ama goxine gotik altzeu da, behixe batzen dut izan da. Da aitxe huien galtzen. Da umik galtzen umi, hermosu monda bezitxe, gurin aldara beze iben. Aldara beze usan gertzak. Bai. Importantzia asko mote ben eskola jutieta, edo orduan biharra ikuste ben. Gu bastante gute gine eskola, Fallo gitxitxe gendu. Baina importantzi baitez alaintxe zala da junin bihar, baina ez talan importantzia asko ibiz. Eskolia maituta gero ezazun lekitxora juntzinera. Bai, lekitxora juntzen 11 urtaz. Tempora asko gonzinena. Egon nintzanan initxun 4 urte initxun lementot. 11 urte 15 urtaino, da 15 urtaz gero bazintzen mekaniko ikisten, lekitxon bertan. Horren jarraitu zen ikasten gero. Jarraitu ikasten mekaniko, tallarri, pintxe, tallarri. Baina liburu ez, ni ez da liburu egin hartu. Tallarri nintxe, mekaniko. Kotxi hori aldatu, derrurak soltut, nintzen. Antxe honetan gero, 18 urtarte. Gero 18 urtaz, urten hona tallarti eta horretxa zintzen biherrin, roldaneaz, ardeu partituten, kamionetiaz. Antxe gero soldatzak honart. Zemat urtaz juntzine soldatza? Oeta bat eitxiko. Nik San Fernando. Cartagena ninaban instruzioie, 45 egun. Da Cartagena banderi guro, de gero San Fernando, Cádiz. Antxe nitxun, 16 hilabete gero. 18 hilabete nitxunik, infanteria marina. Antxe nitxun, ez dik 16 hilabetean ingontxun, 16 erdi. 45 egun, hilabete tardi, banderi guro arte, Cartagena. Eta handik bueltau, eta hemen segidu zetun, Handi bueltau, da gero, zainak zintzen, markilena zintzen biharrin txofer, gero, bizi guzti. Zerran zintzen lehen gologarren zerran, gero hormioneriaz, markilen, da gero autobusekin kamio egin, ametxe, txofer, bizi guzti. Ez da beste eginik, txofer, jubilo bat. Gero eskondu eta familisi izango zan, ez da? Bai, eskondu nintzen, soldotzatik etorri nintzen, 21 urtasun, 22 txerdiez. 24 eskondu nintzen. 24 urte eskondu nintzen. Handerik emereziko izun, denik 24. Eta etxine erakuste ben, erakustetu zen, ipune, kontakizune, kantak, bauen, etxuraik etxine. Gitxi. Gurin gitxi. Ama gaitxua esan baina, etxe neruan zegu zen. Piskat zozu edo, zein da hortako zuetan esan ertzen. Arepe, estudizio hendik ezben eguko. Arepe da ba. Gitxi. Ipuine matzuk da, ama bakixen kontatzen, ama gaitxua esan. Ipuine eta kontatzen zein, baina gitxi. Bueno, gero, esan duzu, ofizizuk eta zen, eskolan da nintzen, zen asko ikesi. Bestela bez. Esan egin bat ez. Mazerrexen, mazerreko gertatak euslaku den, euskazko baratza, basu, etxe inguru, hortik zer jaso zen dut Hortik jaso, biarrain. Zer jaso bizorti ba. Biarrain, gero bazerrexen, ebituko baten da bazerrexen, eutzako. Haintxe bizina bintzen. Ondino haintxe bizina bazerrexen. Beti kanpu nindot biarra, Baina anima bisekin eta etxeko, bazerreko bazukin eta badukezu gatu jatzen hor, ezta? Beti, nik beti animalexak eta untxe ardexek edo altzek edo besti edo oinizteko behiri, baina beti, nik animalexak beti. Untxe, bai. Untxe, bizena, erosi saldu besti zein, lehor bizena. Beste igualan, anekdotak edo badukezu, ez da ditu. Eskolako... Erromerixakoik edo, erromerixak eta homo zineten, jaixek eta homo zin, orduan den. Bai, jaixek, otezik, dani.
Arromenzia eta ibiltze ginen. Markina, bertxu, legeitxo, ametxe bueltaka. Ametxe biltze ginen gehixen. Kotxi erosi arte, kotxi erosi banin igual gehitxu ebiliko ginen, baina asko egiz orduan legeitxo, bertxu. Kotxi erosi horretik zena jonte zeniten. Erromeixan. Kotxi ikun horretik erromeixa bertxu eta norekuta oinez. Horretik, bizikleti eukien duen, bizikleta mebiltze ginen. Motorrin bai. Motorren zue tio eta eukien egu. Motorrak egin txegen dugu, orduan anekolota egin dugu. Markina erromeixakun, markinen erromeixan biltzen dantzan da biltzen ginen, da nire neu nintzen abile dantzan. Baina, ibiltze ginen dantzan da bizkatu da. Markinen zein, legitxora. Motorra hartu legitxora bokailu gaten. Legitxo bokailu gaten markina igual dantza, oza. Legitxoa bokailu gaten. Legitxoan marketxua mote belata. Bidin geixak azteen duen baina. Gasolinetan geixak azteen duen baina lantxe. Bai, emaki behar egin duen zuetio eta hori. Dantzan etxeko markine jokera bastante egin duen baina eskaz esan, Markine sekule hori txatea ez du. Markine neskai dantzan eskatzen da, orduan bada neska biltzin dantzan. Ez da ongo modu, janak alkarra egin zen, baina neska dantzan. Da mutilek umiertzen eskatzen. Baile eskatzen. Da baile eskatzen dugu, pau umiertzen leheneko, Amarpesta, txartela biltzen betxoko, aparri. Da junde, markine neskai eta mesedez da, no. Markine dana gertera etxo bero, gure gazteen bora, kostumberitzala gertera etxo. Markinen, zak ere gure gazteen bora. Ez da ginik, segitzen. Beste oso jarretxe baino, markinen asko geixi gertera etxo. Bai. Dantzan behun eskatzen da mesedez da, no. Si izaten bezak izan, dana no izaten ben. Bai. Markinen, jo. Bai. Eta hori, konta hori txartela zelan zan? Txartela han ebiltzen mutiltzar bat. Eta hilar izan da berak. Abiltzen, dantza jotzen da, pieza bat itxen bazen mue barnezen. Neska bat ez dantzan basa eusen, dantzan espasa eusen zitzuen bini. Jutu zen neskietan eskina ontzen begira. Zu neskiez dantzan ez zen mautun da, torzen da, tak, txartela. Eta dirute, amarpesta bat zaiz izan, pago birzen gutxu. Igual, gau guzti beste pieza egizan du nigo, baina pieza bat, amarpesta pago birzen, da doa berzako. Da, listo dut esan begire, nol jutu zen. Eta gero hori diru zinentzat izan zen, berantzat? Hori soño hoteli paetako edo, esaten duen. Soño hoteli ba erratxe paukan, igual zo zer, baina beste arantxe eurik itxe ben. Bertxungo bai, bertxungeko berde. Berritxun zintzuko dut ezin, soño joaten? Baskaran, barinako bat, azkenengo gaixo dut solamentot, Baskaran. Da behaz, dortzen barinako zen bera, Ultar Pedro, Ultar bat, nebizenakunak, koberta antzenak. Bai. Baina Baskaran zen soñuko den, markinen bertxun azkenengo dut zen. Eta horren harremana zelan zen, zegoen esan da egun mutil, danesken arteko harremana tantzatik aparte, egote ziniten alkarraz, edo hoxe momentu zen bakarrik? Hoxe momentu bakarrik, gero iguala guztu matzu neski edo, neski guztu da mutil edo, iguala pieza bi edo, iru edo, itxezen duzen. Bai. Liburu zaharralen hor zen. Eusulan indako... Bai, eusulan itxalamentot eskoli, bai. Baina hori gure haitxik eta bai, ebilzin hor baina ez da egitea. Eskolan lehenengo hasi nozi izan, idei bizte dut. Zenbat etxe juten zin, etxetako gume juten zin eskola bakizu? Orduan asko, orduan kofradan, berrota zaitxe gomozin orduan kofradan. Zoze, ez da egin momentu bat berrota zeido zoze entzun dugu, baina nago goratzen ganoaz. Getxin izen zanin? Da zoze lagotxe mazan. Orduan honek, andonei bezartzen zen. Andonei etxebarri bai, besti, bixe, irure sartuko zen andonei zipe orduan. Da orduan ikanak eta bekerrota da atxurri bai bat da. Gogunduko zuk zeuk zemat ikasle zineten? Itxi gora gara, mutilen eskar zemat zineten, zeuen zazoien? Nego nintzen zazoien, eta lausei bat edo, lausei bat edo, buru. Ez da eganoaz, baina nego eusei dugu, eta lausei bat bai.
Eta noz arte egon zan Zabalik, eskoli, milioi? Hori, Zabalik, zeu hil zinenik. Gero zegin azkenak bai. Zeu azkenak. Bai. Zeu Nire beratzen da irutama zazpi edo. Bai, zola gozi, bai, hone zin azkenak. Ni altan ordu bai, hone zin azkenak. Ze gu alkarrez ginen egon. Zuek 26, ez? Eta gu 6. Zei zue, bai, gero zinen. Handi zeuden. Jode. Gu izen ginen azkenengo remezako, Andere Inusan lekitxarra, Marije, eta beran ezemean laga bisek, gotietan eski, Josun milioiko, Josun altri bat, Bai. Imanol Mugartegi, leko ise, Jon Zuzteta, eta neu. Niko ise horretxe bat buru mintzen. Ba, zeu, Bai. deporak itxi zeu baina. Urte horrein geni. Hoxe, ze, bestean Igor Susta, begon biban da. Igorre, editorreko zan igual da urte bingo zen, baina hortxe. Bai. Azkeneko urte bat edo egin zen du. Ez dut egigo un, zarratu zen, baina hortxe buelta bai, zuek egon zin zeu zarratu zen duen. Eta gero, zarratu eta gero, hori horregon zen. Bai, hori horregon zan gero hainbeste urtien. Da gero pentsagun du ba, zozein bizala hortxe. Zozein bizala hortxe. Da pentsagun du ba, zozea di, ozea itxi. Ego bat zarra etxo leku, zozea mogun, zoze bintxi pentsagun du. De, zuz da, Jose Malas, da ordune horre junta ginen batzuk, neu gaintzen izen, da junta ginen batzuk eta amotoko zehara guen lehenko. Na, diputau ezen zen amotoko egin. Entxe urte bete hori zen. Motoko diputau zen. Da aretxeaz, Bilbora un senyor, Jose Malas, Juan Susta, da bera un ziren. Da arek zertuen da Bilbon da, ez tegoela zerik. Ez tegoela, izelako argibideip, hori nebo gori dela. Ez tegoela, baina plaki degoela, diputazio foral da Bizkaia bitxana plaki eguen. Ba, ez tegoela, ardu ez tegoela, ninun ez da lagartzen, egune da nahi hori. De, zelan, eusulan nire egun besti egun da, gero ondarrua, bialdu egin, orduan berretxun zen udaletxek. Ondarrua pasete egun da. Da, ondarrua, haintxe bintzen dago ezak, liburu, geure lehenengo azierako haintxe bintzen dago. Ota, igual guzur esango, ota 8.000 bestado, ondarrua aintamentu obra eskun, geure egantzeko. Aixe pagontza ondarru udaletxiei, dekatu zen geutzako. Eskritxurakin dekeutzak indanain dekeutzako batu zen. Da orduan, egon zinek, kofradan egon zin guztik orduan, hausan, eta biku zin orduan. Kofradan egon zinak, danak hartu ben parti lehenegun, geixenak bate hobik emoben baki, baina geixenak hartu ben parte. Da gero lantzin batzu guzin, han baizu, obri biskaten bizen besti, bizen da gaztu, da lantzen batzu geixen gaztu da torrola, da borro bizin lehenengo 6-8 borro bizin. Gero da beste 6-8 borro bizin. Da borro da guzin. Da azkenin gatu ginen bakarrik, amargatu ginen, azkenin bakarrik. Soziedad modura amargatu ginen. Da oin soziedad modura oin elkarti dugu binde, da balantxe egiten duen. Hori hasi zineten Bilbora juten da gero ondaro, ze urte zanak horretzen? Idei bezoi. Desan ezin eguet izango zan. Bai. Udaletxi bat zeuen ondarroan. Bai. Orduan ondarroan neuen, bai. Dena zino baina horretxua esalamento. Dela berrogeta urte batzuk egin. Bai. Bai, berrogeta... Berroi bat guelti. Aixa, nosa zegin da, papelak bertan goizin daz baina, txua, espaldina iragurritxe, ez tegut burun. Nos dan, baina egon badaz, bertan elkartin papela badaz denek. Da, txeke sustak eta betzete, leheneko pausu ontxe moendun, eta nire nintzen ordu nire izen beha gaztiaen aldin zain, da nire nintzen euren segitzaile bat, segurin beha, haitxeke sosten nire guzu segidu, nire ez tobierda zeu segidu nire guzuten nagu sartu nintzen. Da, nintxe. Da, lehenengo urtin zai, segurtu zen beha. Lehenengo urtin bintzat soziadioi zabaldu, zaigen duen nime, susta zen presidentean ez sekretarizu ginen. Baina ez da, segurtu zen. Ez da gugun. Segurtu zen ez da. Tojo, ondarruko udaletxik ordune diru eskatu? Bai, geure egantzeko, eure, aixe aintamentu modure, zer modure, aixe pau biole, ez da izelako kastu edo fitxak edo, zera gaitxik edo, ez da izer gaitxik zen. Zozer egon zuen
Bai, zoze papelegu bai. Zoze papelak. Da bintzete papela haintxe da. Da ondarru edaletxik, ote 11.000 beste salamentu ba, kobro bana. Ondarru edaletxik, bai. Da bintzete ia hartxek, aixe ondarru edaletxik diputazioen izatzien, udaletxea zarreleta, udaletxea zarrela euskero, ez tegule problema egin ibez. Da udaletxik aixe kobro ben, da aiarle ginen da fuera, geutzako gatu. Zimaz gatu zen geutzako. Diru bauen, moripaetako? Bueno, bakotxak epin gendun. Bakotxak epin gendun. Danok parti egunkena, bakotxak epin gendun. Eskolan parti egundunek, epin gendun bakotxak. Negero abe pagu misen, pagu zen, elnegun. Negero obri misen, besti misen, negero gastu da torla eta asko izin borrau. Lehenengo sortzi behatzi borrau zin, negero beste segido borrau zin, da honek ateunguek, lagoigue, zeletako biharren tandan borrau zen, solo hartxe bai, gure besteku bai, eldezponuzi bai, da horrek borrau ziren, batzuk lehenengo tandan da gero beste biharren, leko ise beku bai borrau zen, da zuen nabe bai, zuen borrau zen aldarri bateku, ze gero zuen izeni, tio, Eusmaiz hartu zen, Eusmaiz eduen. Da, mordu borrau ziren. Honek andona izek eta dana borrau ziren. Da, bestiok segidu gendun, da, gero alikarti gendun, da gero zue barrexe mordu sartu zinen gero, eta hor da bain. Ondo. Gauza bade batzuk eta zia oso eben. Askorik ez, Hemen, no, bai. Bai, teko. Txalo.